Bakailaoa frijitua, tipula eta piperrekin. Gaur prestatu behar duguna, bakailao frijitua, tipula eta piperrekin da. Lehenengo, bakailao behar du, gatza kenduta. Horrez gain, tipula, piper berdea eta barautzia. Hasteko, tipula julianetan moztuko dugu, piperra ere bai. Barautziak xaflatan moztuko ditugu. Ondoren, zartagin batean, oliba olio pixka jarriko dugu. Eta bertan, tipula eta piperrak zu txikian egiten utziko ditugu. Poliki-poliki, potzatu arte. Bitartean, bakailaoa zatitu egingo dugu, pusketa politetan. Beste zartagin batean, oliba olioa berotzen jarriko dugu, eta bakailaoa puska sartuko ditugu bertan. Hasieran zu bizian egingo ditugu, eta azala gora behira. Pixka bat eginda daukagunean buelta emango diegu, eta orain azala bekaldean geliko da. Bakailaoa prest dagoenean, tipula eta piper gainean jarriko dugu. Oraingoan azala bekaldea. Nahi badugu gainetik barautzi aleak frijitua jarriko ditugu. Bakailao pusketa bakoitzean barautzi bana. Eta listo!